Printzipioz ez dute zer buenos días esatearen aurka. Progre askok buenos días egunon normalizatu izan euskarafobiaren izebergaren punta iruditzen zait ordea. Hizkuntzak batez ere elkar ulertzeko dira, eta orokorrean ahalik eta baliabide gutxien erabiltzen saiatzen gara zerbait ulertarazteko. Lengoaiaren ekonomia deritzo honi filologian, baina Ser Navarra irratiko entzule guztiek ulertzen dute egunon. Hala ere, buenos días egunon diote esatariek hitz hartzen duten aldioro, sistematikoki, normalki, naturalki aterako balitzaile bezala. Fobia munduko osasun erakundearen arabera gehiegizko eta justifikaziorik gabeko neurriz gaineko beldurra da. Zeri diote beldurra Ser Navarra irratikoek? Gaur, euskararen aurkako oldarraldia aterpean. Guten Morgen, itzulpenarin beharrik ez, ezta? Kaixo, ongi etorriak aterpera, gaur euskararen aurkako oldarraldia hitz egiteko bi gonbidatu ekarri ditugu, Agurne Gaubeka, hizkuntza eskubideen behatokitik, eta Sugoi Etxarri, Euskal Herrian euskarazetik. Ongi etorriak. Kaixo. Hasieran entzun dugunaren arabera, euskararen normalizazioak onura batzuk ekartzen ditu ez, baina aldi berean, eremu batzutan igual ez da normalizazioaren kontzeptua ongi ulertzen, eta folklorizazio batera pasatzeko arriskuan gaude. Iruditzen zaizue euskara nolabait folklorizatu dugula eta horrek normalizazioari ez diola ekarpenik egiten, edo nolabait, normalizazioaren bidean dagoen zerbait da. Nik esango nuke folklorizazioa badela tresna bat normalizazioaren aurkakoa, ez? Dela zerbait bigarren mailako bezala mantentzeko tresna bat, ez? Eskaparete batean edo bitrina batean gorde beharreko zerbait bezala eta ikusteko polita dena, baina ez duna egunerokoan erabilgarritasuna handirik, ez? Orduan, zentzu hortan esango nuke dela traba bat, tresna bat baino gehiago, ez? Bai, hori da, azkenean balioa da kentzen diozuna, ez? Normalizazio batek edo egunerokotasun baten horretan baizuk euskara lan egiteko, kontsumitzeko erabiltzeak badu, ez? Balio bat. Eta azkenean folklorizazio horrek, frankismoak berak ez, bere garaian hori egiten zuen, ez? Nolabait euskal dantzak eta bestelako adierazpide kulturalak baimentzen zituen, baina adibidez hizkuntzarena ez, eta azkenean hori litzateke azkenean hizkuntza bat zerbaitetarako ere balio duelako, batez ere egunerokotasunerako. Egia da, kulturaren bidez ere nolabait adierazpide bat egiten duzula, baina ez da berdina. Egunerokoan dantzan, zerkia, agian ez ditugu gure bizitzen oinarri bezala, ez? Niri iruditzen zait oso agerikoa egiten zaigula hori, batez ere Hego Euskal Herritik, Ipar Euskal Herrira goazenean, ez? Espainia eta Frantzia estatuen arteko muga zeharkatu eta batean ikusten dugu folklorea edonon, baino euskara gutxi. Bai, guztiz, ez? Ikusten duzu, joaten zara Lapurdiko kostara, ez? Eta Lapurdiko kosta badakigu azken urteetan bereziki biztanleria hazten ari dela izugarri, baina horrek ez die kentzen, ez? Osea, jarraitu dezakete eremua edo lurraldea frantsesten, ez? Eta euskara geroz eta gehiago txokoratzen, baina euskal kirolak, euskal kultura hor plazan erakusten, baina hori ez, bitrina batean dagoen bitartean eta kontrolpean dagoen bitartean, ez? Beraiek frantsesez iragartzen dituzte, ez? Euskal kulturaren eszenatoki horiek edo. Baina, askotan Ipar Euskal Herrira begiratzen dugu, baina beste maila baten ere, agian, hegoaldean ere hori ematen da, ez? Adibidez, Euskal futbolaren prestigio hori eta adierazten dugu, baina dena gaztelaniaz mugitzen da. Herri kirola askotan ere oraindik gaztelania erabiltzen da komunikabideetan, eta ez?
pelota adibidez kasu, bueno, badugu bai ETB-n hor ikusteko, baina gero kirolariak eta nola hitz egiten duten, beraien artean, arraunean, uda honetan, ez, gertatu zena Kontxan adibidez, ez, arraunlariak beraien artean gaztelania erabiltzen zutela, orduan esango nuke, bai, folklorizazio hori, bai, Ipar Euskal Herrira begiratzen dugula, baina badela nolabait orokorra ere, ez? El conquistador del fin del mundo etorri zait esaten zenuela, eta ez, mundu guzti gaztek ez du ikusten edo duen gertu norbait ikusten duenik, ez? Eta da erdera hutsez, baina hor ikurrina ateratzute, ez? Eta badirudi badela euskal nortasunaren ezaugarri bat, ez? Baliteke igual ikusten ditugun ondorio hauek, ez? Izatea atzetik diskurtso bat ahalbidetzen dituztenak horrelako jarrerak, ez? Eta diskurtso hori askotan botatzen du eskuin muturrak. Orduan, jo dezagun igual aurrekarietara, zen nik hemen galetu nahiko nuke, ea zein urrun gauden una grande y libre kontzeptutik momentu honetan. Zango nuke, una grande y libre diskurtso hori ere nolabait, bere bertsio ezberdinak dituela, ez? Eskumakoena edo muturrekoena esan genezake, ez? Erabateko aitortza ez hori egiten duena, adibidez, Macronek berak aipatu izan du, ez? Frantziaren batasuna kolokan jartzen dutela gainerako hizkuntzek, ez? Edo, adibidez, hemen hegoaldean, Voxek edo bestelako alderdiek egiten duten aitortza ez hori, edo gaztelaniaren pixka bat pisu hori, ez? Baina gero bestelako jarrerak ere nik uste dut baditugula, ez? Maila ezberdinetan, esan nahi dut, badaude bestelako jarrera batzuk, nolabait aitortza egiten diotenak, eta oso larria litzateke, ez onartzea estatu demokratiko baten nolabait bestelako hizkuntzen erabilera ez onartzea, baino gero kuriosoa da, ez? Aitortza hori edo egiten da edo ez da egiten, esan nahi dut. Ez duela zertarako balionik euskarari edo bestelako hizkuntza bati aitortza egiten diotela esatea, gero erabilerarako bermeak ematen ez baditut, ez? Edo normalizazio horretan gutxienez gaztelaniari ematen diodan normalizazio hori ematen ez badiot, ez? Orduan, esan genezake nolabait mailakatua ere badagola. Eta azkenean honen atzean, nik behintzat ikusten dudana da, azkenean nolabait sistema bera dela kolokan jarri nahi ez dena, ez? Berdin gertatzen da uste dut, matxismoarekin, arrazakerearekin, LGTB-fobiarekin, esango nuke azkenean badagola eraso zuzen bat edo egiten diotenak, baino badaudela beste batzuk ere sistema bera irauli ez dutenak egin nahi, eta hori ere iruditzen zait, azkenean makillaje bat edo sistemaren makillaje bat egitea dela, eta hizkuntzarenan bestelako parametro batzuetan bezala, uste dute, fasismoak hori, makillaje hori oso ongi garatzen dakiela. Eta gero nik esango nuke baita, azken urteetan joera dela, ez, borrokaz lortu den hori, ez, asko dela, baina oraindik oso urrun gaudela, ez, hizkuntzaren normalizazio baterako. Azkenan hizkuntzaren normalizazio bat izango litzateke lurralde batean bertako hizkuntza nagusi izatea, ez, bizitzaren espazio guztietan, oso urruti gaude hortatik, erabilera dago 12-13an, kale erabilera Euskal Herri osoan, 90-80eraino izugarrizko bidea dugu, ez? Eta hala ere, badaude joerak geroz eta gehiago egiten dutenak eskuineranzko joera hori. Eta hemen Iruñerrian bertan adibidez badugu Orkoiengo alkatearen adierazpenak, ez? Non ja lehenagotik PSOEk berak onartzen zituen, ez? Euskarazko eskaintza ere egon behartzena, hori ere zalantzan jartzen denez, eta nola jotzen den privilegio bezala euskarazko eskaintza bera egotea, ez? Aurre euskaldune dutelako aukera euskarazkora eta gaztelerazkora joateko, ez? Eta logika perverso hori nola ari den haunditzen eta zabaltzen, ez? Eta esaten dut, Orkoiengo politikari baten adierazpena, baina esaten dut
ia astero ditugun epaitegitatik datozen erabaki juridikoak eta orokorrean komunikabide nagusietatik bultzatzen diren diskurtsoak, ez? Bai, eta momentu honetan aipatu duzu joera orokorra ez eta komunikabideak, eta ez soiliko komunikabideak baizik eta sare sozialak ere bai, ez? Momentu honetan eskuinmuturraren diskurtsoa zabaltzen ari da esparru guztietan, eta euskarari dagokionez, norbaitek esan lezake zertarako euskara mundu globalizatu honetan. Bai, eta hori izaten da gure egunerokotasunean askotan galdera, ez? Zertarako euskara, dena trabak aurkitzen baditut, lan egiteko ez dit balio, kontsumitzeko ez dit balio, eta hor ere nik esango nuke ea kontziente garen hor ere nolabait kapitalismoa ere enpresa handiak, ez bakarrik gobernuak, estatuak zer inposatzen diguten, baizik eta multinazional hauek, zenolako ereduekin datozen eta zer saltzen ari diren gizarteari, ez? Hizkuntza horiek merkatuko arauen arabera gurea bezalako hizkuntza batek hiztun oso gutxi ditu eta ez da errentagarria, ez? Orduan ez da erakargarria jendearentzat hor kontsumitzea, ez? Euskaraz kontsumitzea eta beraz nik nire enpresatik ere ez dut euskarazko eskaintza egiten, ez? Hor aipatuko nuke adibidez, duela gutxi Decathlon bezalako enpresa edo multinazionalek duten jarrera gure hizkuntzarekiko, ez? Eta beraiek argi esan digute Espainiako araudiaren arabera ez dute bete beharrik euskararik eskaintzeko. Eta hor ere nik uste dut horiek denak ere erreferenteak sortzen dituztela eta zuk aipatu duzun balio ez hori ere hortik ere sortzen dutela, ez? Orduan uste dut hausnarketarako gaia ere badela nor egiten ari den hizkuntza politika eta zer sinestarazten diguten. Eta galderari heldutan nik erantzungo nuke justo horretarako, ez? Globalizazioari aurre egiteko behar dugula euskara. Euskara erabili behar dugu, eta euskara gure hizkuntza bezala ikusi behar dugu ze potentzialitate daukan sistema bera kolokan jartzeko, ez? Eta horregatik erabili behar dugu baita euskara, ez? Geroz eta eremu gehiagotan, eta batez ere herri mugimenduetatik, kulturgintzatik, hezkuntzatik erakutsi behar dugu horretarako balio duela, ez? Eta praktikan jarri behar dugu, horren kontzientzia hartu behar da, eta nik uste dut badugula ordua, ez? Pixkat eraso hauek eta atzerakada plantatzen diguten hauen aurrean, kontzientzia hori berpizteko eta erantzun bat emateko, hori ez, geroz eta gehiago erdigunean jarriz eta gure praktikan, eguneko praktikan jarriz hizkuntza bera, ez? Eta hizkuntzatik egitea borroka desberdin horiek, borroken arteko ahalik eta batasun gehien bultzatuz, baina hori, azkenan hizkuntza ez, euskara izan behar da, justo hainbeste kalte sortzen digun sistema horren kontra edo horri aurre egiteko eta alternatiba planteatzeko tresna bat. Ikusiko dugu halakorik planteatu ote duten kaleek eta horretarako aterako gara kalera eta ikusiko ditugu kale hotxak. Baina estatua sustatutako presioarengatik eta politika neurri batzuengatik euskaranen kontra joan direlako. Bueno, frankismoan eskuin muturra igotzen ari denean, ez? Hemen Euskal Herrian, ez? Euskararen kontra egiten dute. Eta hori azkenean nabaritzen da, ez? Naiz eta jende asko gaur egun euskara ikasi. Batez ere etarekin erlazioa daukalako eta hor biktimizazio bat dagoelako haren atzean. Azkenean haiek esaten dutelako euskara ez dela hemengo hizkuntza adibidez, ez? Espainia estatuan kultura honiz daudenez, esanen nuke batez ere maitasuna izango leikela herria maitatzea den bezala eta saiatzea integrazio bat izatea, inklusio bat izatea, guztiak berdinak garela eta.
Kaleetatik bueltan aterpean gara berriz ere, eta entzun dugunaren arabera, jendeak nahiko argi dauka normalizaziotik oso urrun gaudela, eta zentzu horretan ere nahiko argi ditu eskuin-muturraren argudioak, baino argudio hauei guztiei beste berri bat batu zaie azken aldian, batez ere gizarteko klase ertainak eta B klasea bereganatu nahi dituzten alderdi politikoek botatzen dituzte, edo interes politikoak dituzten gizarteko esparru ezberdinek botatzen dituzte, eta bada euskaldunak supremazistak garela. Nola egiten diogu aurre diskurtso honi batez ere sektore batzuengandik eta erdal mundutik erosteko hain erraza den sektore horietatik nola aurre egiten diogu guk euskaldunok. Nik bintzat, supremazista eta totalitarista garen diskurtso horiek edo kokatzen ditut bi ikuspegitatik edo. Bat, merkatu arauetan kokatzetik hizkuntza eskubideak, hau da gutxiago zarete edo hiztun gutxiago daude eta beraz, ez dago bete beharrik euskara ikasteko, kontuan izan gabe, baten eskubideak errespetatzeko beharrezkoa dela ondokoak ulertzea, bestela ez duela zentzurik. Eta bestetik, euskararen normalizaziorako orain arte eman diren bideak oztopatzearekin lotuko nituzke diskurtso horiek, ez? Azkenean, adibide bat jartzearren, Euskal Autonomia Erkidegoan 2016ko udal legeak garatzen zuen dekretu bat egin zuten, 2019an, eta adibide oso argia da dekretu horretan lantzen zela udaletan, herri eskumenei edo pixka bat oratuaz, euskara lehenesteko eta euskara bakarrik erabiltzeko jardunbide batzuk garatzen zituen dekretu horrek. Dekretu hori totalitarista eta supremazista dela esanez, konstituzionalera eraman duena Vox alderdia izan da, orduan erakusgarri argiak dira. Eta gero, bai eskaintzaren parametro horietan kokatzearena, oso erraza da hori jendeari saltzeko, eta bai inposaketaren hori eta normalizazioaren kontrako jarrera horiek nik lotuko dituzke ere, nolabait gizartaren parte batek, aterramendu bat atera nahi diolako guzti honi, ez? Ez garari giza eskubideen parametroetan kokatzen, gizarteko parte batzuk aterramendu politiko, sozial edo ekonomiko bat ateran nahi diotelako, eta ekonomikoa aipatzen dut, lehen enpresa handien aipatu dut, baino adibidez zer gertatzen da orain errekurritzen ari diren lan deialdi guzti horietan, ez? Daude batzuk aterramendu politiko, sindikal, soziala ateratzen diotenak, baino beste batzuk ere ze aterramendu dirutza eramaten ari diren prozesu guzti horiek epaitegietara eramaten dituzten abokatuek, ez? Orduan, nolabaiteko interes ekonomikoak ere badaudela tartean. Eta gero nik esango nuke, hortaz aparte, orokorran joera dugula argudiategiak beraien markotik abiatuta, defensiban sortzeko, eta orduan nola erantzungo diogu esaten diguten horri, ez? Ez dago eskaririk, guk nik uste dut eman behar digula buelta bat, eta guk gure argudiategi propioak sortu gure realitatetik, ez? Eta hor esperimentu errez bat, edo zeini planteatzen altzaiona da, zu joan kaletik, ez? Eta joan zerbitzu publikotara, medikutara, dendetara, eta egin espainolez, ez? Zure egunerokoan. Eta gehienak horrela bizi dira. Noiz jasotzen duzu erantzun txar bat edo mespretxuren bat erdera zuzentzagatik beste pertsona horri, ez? Inoiz ez. Ni euskeraz joaten baldin banaiz esaten dizut, behin da berriz jasoko ditut erantzun txarrak, ez? Eta hor garbi ikusten da non dagoen supremazismoa, ez? Orduan ikustut baita ere normalizazio prozesua etorri behar dela erderen desnormalizazio batetik baita, ez? Ezin dugula normalizatu hizkuntza minoritario bat, hizkuntza hegemonikoa eta minorizatzen duen hizkuntza hori desnormalizatu gabe. Orduan ikustut baita ere hori zalantzan jarri behar dugula, gatazkak sortu behar ditugula, gatazka onak sortu behar ditugula, eta
eta hortik ere, bideak ireki behar ditugula eta espazioak irabazi. Bai, markoa irauli eta bestalde betetik ere marko horren erroetara jo. Adibiderik argiena etortzen zaidana burura ez da hezkuntzarena. Hor, hezkuntza sisteman ez da inbeste markoa irauli, baizik eta beraien argudioen erroetara jo, ez? Zergatik D eredura eramaten dituguna gure seme-alabak gara supremazistak, ez? Sistema bera, hori horri nolabaiteko zilegitasuna ematen dio, eta gainera hemen Nafarrotik badugu nora begiratu. Eusko Autonomi Erkidegoan, D ereduan ikasteko aukera anitza da, eta erraza da, unibertsala, naiz eta orain, ingelesa sartzen ari garen ere bai, ez? Baina, hor badugu nora begiratu eta nola kontraargudiatu askoz ere errazago, gainera gertuko adibide bat jarriz. Baina batzuei askotan ere ez zaie balio. Bai, hezkuntzaren adibidera jo duzula, nik esango nuke kuriosoa dela, adibidez gizartea, heldu dela parametro batzutara, non ulertzen duen hezkuntza sisteman bertan eta ikastetxe guztiek gutxieneko minimo batzuk bermatu behar dituztela, ezi behar dituzu, nolabait eskolaerekin adibidez ere, adostasun batera heldu zen, o gutxieneko horiek betetzeko, edo arrasakeria ezean estea, hau bestea, baina gero kuriosoa da, sistemak berak nola ereduen eskaintza bat egiten dizun, eta zergatik egiten du ereduen eskaintza hori, azkenean nahi duelako nolabaiteko hizkuntzen arteko mailakatze bat, ez? Orduan, hor ere, bai, egia da, igual Euskal Autonomia Erkidegoan, nolabait beste parametro batzutara heldu dela, baina egoera esango nuke berdina dela, jarraitzen da, hezkuntza sistema ereduen zerbatean, eskaintza batean oinarritzen eta ez hori irakaskuntzaren unibertsalizazioan, hau da, haur guztiak normaltasun baten eta gaitasun osoz euskaraz eta euskara erabilizateko gai izatean, eta pertsona horiek gaitzen gero ere horrek eramango duelako lan mundua euskalduntzean, zerbitzuak euskalduntzean edo merkatua bera euskalduntzean, baina hor ikusten dugu azkenean traba guztiak nola elkarlotuak dauden. Bai, berriz ere logika kapitalista, eskaera eta eskaintza, eta aldi berean gero beste gauza askotarako ez dute erosten logika hori, zuk adibidez lehenago Sugoia aipatu duzu, euskarak desberdintzen gaituela, eta hori ikus daiteke baita ere berriz diot sistema iraultzeko eta argudiak eta horri buelta emateko, baina eskuin muturraren argudioen barne ere, kapitalismoari eta orain neoliberalismoari askotan gustatzen zaio azpimarratzea, desberdindu behar gara zerbaitetan, euskarak desberdintzen gaitu baina kasu horretan ere ez du balio argudio horrek. Bai, hemen ikustut klabea dela desberdintze hori ze helbururekin egiten dugun, nahi dugun desberdintze bat edo nahi dugun bereizgarri propio bat, euskara bezala, benetan gauzak errotik aldatzeko eta bestelako mundu bat sortzeko, beste balore batzutan oinarrituta individualismoa gainditu eta komunitatea indartzeko eta bar, edo nahi dugun desberdintasun horiek indartu, inkluso esango nuke herriaren eta langile klasearen arteko zatiketa horiek bultzatzeko eta sakontzeko horrez, eta hori da klabea, batzuk beraien fobiak eta beraien supremazismo horiek ikusten dituzte besteengan, proiektatzen dutelako beraien ikuspuntua gugan, eta esaten dute behin da berriz, zenbat abizen euskaldun dituzu, eta Jimenez abizena duen norbait ari baldin bada euskara defendatzen, eta gure komunitatean argudio horiek egia da fasismoaz ez gaudela salbu, ez Euskal Herrian ez inon, baina argudioi gaude oso gaindituta momentu hontan, eta hor ikuste duzu beraiek ari dela proiektatzen beraien argudioak gugan, beraien ikuspegiak. Eta orduan ikuste dut klabea dela guk garbi edukitzea bereizten gaituen hori edo egon behar dela irekita, jaso behar dugula
nahi duen guztia gure komunitatean, eta gure komunitateak balio behar duela eraldatzeko dugun hau, ez? Ez mantentzeko eta estankatzeko egoerak eta desparekotasunak edo desberdintasunak. Eta aurrera jarraitze horretan, zeintzuk dira momentu honetan euskararen erronkak, eta galetuko dizuet ere, zeintzuk izan dira ditugun lorpenak, zen asko hitz egin dugu solasaldi honetan, ez, oztopoen inguruan, baino gutxi lorpenen inguruan, eta ez dira gutxi. Bai, bueno, erronka bezala batik bat bi markatuko genituzke, ez? Batetik izan daiteke, bueno, hezkuntza aipatu dugu, ez? Eta ezagutzaren unibertsalizazioa, eta hor uste dut, pertsona etorri berriek ere hizkuntza eskubideak dituztela, beraiena ere badela euskara ikasteko eskubidea, eta hori ukatzen dietela batzuk, orduan hor markatuko nuke erronketako bat, eta bestea uste dut normalizaziora bidean hasi behar garela gu ere gure arkitektura juridikoa eraikitzen, uste dut, bueno, Katalunian, Galizian, besteleko batzutan ere hor ari dira, ez, eztabaida hor dago mantentzen, babes handiagoa eskaintzeko hiztunei euskara erabiltzerakoan eta berme gehiago eskaintzeko, bai, bueno, Nafarroa eta EAen baditugu hor araudiak asko hobatzeko, 82 eta 86ko euskararen lege horiek irauli behar dira, baino baita Ipar Euskal Herrian ere behingoz ofizialtasuna eta, bueno, Frantziako estatuarekin badugu hor pugna handi bat esaten dana, ez? Eta gero lorpenetan nik nabarmenduko nuke benetan herri honek duen gaitasuna, lorpen txikiak badira ere iraultzeko egoerak, ez? Eta salatzeko ikusezin izaten diren egoera txiki horiek, eta begira, agian txorrada bi izan daitezke, baino bi aipatzearren orain arte, kuriosoa da, baina Osakidetzan audiometriak ez zituzten euskaraz, eta adibidez haur txikiek euskaraz ekitenak, gaztelania ez ekitenek, ezin zuten audiometria bat pasatu, horrelako gauza simple bat, ez? Bueno, herritar batek salatzearen ondorioz, eta hor presio egitearen ondorioz lortu da hori izatea, edo gaitasun handiko probak neurtzeko adibidez ere, hezkuntzan orain arte ez zeuden proba horiek homologatuta euskaraz. Orduan, uste dut horrelako egoeran salaketen bidez, eta benetan euskara erabili ezin dugun espazio guzti horiek azaldatuz, uste dut lortu genitzakela gauza asko, eta pentsatzen duguna baino gehiago. Nik lorpenak esango nuke, dela munduko hizkuntza gutxitu guztien, guzti jarri diguten heriotza zigor hori gainditu dugula eta irauli dugula egoera, ez? Egotetik hiltzorian lortu dugula borrokatuz eta antolatuz eta mugituz egoera iraultza eta jartza gorako bidean. Eta uste dut orain erronka dela azkeneko urtetako estankamendutik ateratzea eta beste bultzada berri bat ematea euskalduntze prozesuari. Eta uste dut horretarako pentsatu behar dugula modu burujabean, hau da gure hizkuntza erabiliz, gure terminologia erabiliz, gure markoak erabiliz, eta ez etsaiarenak irentziz eta beraien korapioetan ataskatuz, ez? Eta hor, uste dut euskaldunak bizi dugun zapalkuntza bezala ikusi behar dugula, definitu behar dugula askoz hobeto, ze falta zaizkigu kontzeptuak eta hitzak ongi definitzeko bizi duguna, eta hori, gure hizkuntza propiotik buelta ematea borrokatuz. Hemendik gure mesede xumeak kausa horri, eskerrik asko gaurkoan gurekin izateagatik, Agurne Gaubeka eta Sugoi Etxarri, eta hurrengoan hementxe bertan ikusiko gara, aterpean elkartuko gara. Argi geratu zaigu eskuin muturra soilik komeni zaionean bilakatzen dela B klasekoen defendatzaile. Hezkuntzari dagokionez, euskalduno komen gara privilegiatuak. Haientzako ez dago bestelako privilegiaturik. Ez gizon matxistak, ez hetero LGTBI foboak,
ez cis transfoboak, ez txuri arrazistak, ez da aberatsak ere. Privilegiatuak gu, haiek inoiz ikasiko ez duten hizkuntza bat dakigunok. Eta ongi etorriak euskarara, beste esparruetan zapaldutako privilegiatu berriak. Esaidazu nola